ikusten da apur bat, badagula jentia nostalgia punto batekin, eta bueno, zela ez, Lastana kantua, espeziala alde hortatik. Kontzientzia bariko leku bat edo gizarte bat infernura dau bideratuta. Aurkitzen badau zerbait, sentibratasuna tarateko nik uste dut hori politia da. Gauza konposatu eta kantu barriak eta horrek epuntu duzku bizitza. Batzuetan jolas soilua da dena, bai? Beste batzuetan gorputzak gehiago daki arrazoiak baino. Hasiera batean, haragiaren gozea, mila mozkorren azkena, baina halako batean norberak aitortzen du, ni naiz, babes eske datorrena. Latzen taldearen abestiek ez dute metafora handirik behar, egia esan. Gordinak dira, barrutik esanak, sentimenduen estarriak korapilatua, baina kantuan lehertzen den une horretatik sortuak. Burua galtzen ari naiz, inoraz bezala maite zaitu dalako. Hori da, aitortza, bai? Eta horrela iristen da maitasunaren benekotasuna. Gaur kantoren bidez, latzenen barrura begiratuko dugu. Gorputzari, kontraesanari eta fideltasunari kantatzen dion talde baten bihotzera. Ongi etorri, Aitor. Eskerrik asko. Bueno, ura bezalako ekimen batean parte hartzeak odola irakiten dizu edo ezintasuna dakarkizu gehiago? Odola irakiten dago, noski erabaten. Zati, azkenien lujo bada eta beste eremu batzutati datozen musikariak, artista profesionalak elkarlanian lan aitea, gauza politia da, eta, erabaten oparia, ez? Hor dago, Velázquez Bea, eta Bilboko Orkesta Sinfonikoa, eta, azkenien hitz potoluak dira erabaten, ez? Bai, badira. Eta zer suposatzen du zuretzat, edo latzenentzat, ez? Hain kantu mitiko bat berriro elkarbanatzea, hainbeste jenderen aurrean, eta oraingoan gainera zure alabarekin elkarbanatzea, ez? Urak egiten du bide? Bai, azkenien latzen taldian izan da ibilbidean kantu berezia, ez? Bai, oi hartzun gehien iuki dauen kantua. Eta, oin justo latzen taldea berriz itzultzen dela, disko berriakin, Durangorako, eta gero bira bat, eta, bira horretan izango dira kantu barriak eta kantu zarrak, eta, gu irrikitan gauz, ikusteko jentiak zer hartzen dauen, ikusten da apur bat, badagula jentia nostalgia punto batekin, eta, zela ez, Lastana kantua, espeziala alde hortatik, ez? Eta, gura bere bideanen, beste espezial toke batekin. Bai, zalantza gabe. Ondo baderitzozu, Aitor, kantaren apur bat erraietan sakonduko dugu, bale? Estarriko korapil zendu hau nahi nuke askatzea, kantu hau bukatzean dinozu hasieran. Badirudi kantua bera askapen ariketa bat izan zela. Zure bilbidean, egon dira barrutik estarrian trabatuta geratu zaizkizun ideiak edo gaiak? Bai, kantua izan da askapen kantua da, ez? Erlazio baten norabide aldaketa bat. Eta bai, azkenien estarrian beti trabatzen da zerbait, eta inbidana estarritik aldan azkarren etara eta arnaza hartu eta pausu bat atzera eta norabide egokian bultza aurrea. Ez dago gai taburik, ez da, konposatzeko moduan, ez? Oso ondo. Lastana kontzientzia la infernua diskaren parte izan zen, izenburuaren inguruan hausnartuz, galdera itogarri baten tankera hartu diot, bai? Artista bezala, zer da zailagoa? Barrutik datorren kontzientzia entzutea, ala isiltzea eta bere ondorioak infernutzat bizitzea? Kontzientzia erabaten oso garrantzitsua da, ez? Kontzientzia bariko leku bat edo gizarte bat infernura dau bideratuta. Eta orduan guretzat, metaforikoki, infernua, baina orduan guretzat kontzientzia gauza garrantzitsua zen, eta hortik etorri zen kontzientzia la infernua izenburua, gure lehenengo diskarako, urrengo urtien 30 urte beteko ditula. Eta bai, guretzat kontzientzia eta infernua hor simbiosi, osea, dikotomia bai da. Murgiltzen dira, oso ondo. Izenburu horrekin jarraituz, kontzientzia la infernua, badirudi diskoak iradokitzen duela askotan kantu baten parean min bat dagoela. Eta agian min horren bidez heltzen zinetela egia emozional batera. Zure ibilbidean, egon da infernurik zuentzat?
Bai, infernuak beti dauz, ez? Era ezberdinetakoak, eta bai, izango zian. Baina, bueno, guk metalsalia garazen enian, guretzat infernua, ondo kudeatuta gauza marabilloso bat izan likela, ez? Infernua, hortik esatege moan metal erasoa kantuan, egin bedi infernua. Guretzat infernua kontzertu baten leku erosoa da. Bai, Osa, kapazak zarete horreri gero buelta emateko. Ere guztu baietz. Baina, errazuiago zu beste infernua kontrolauta mantentzeko gauza bala. Bada, eta gaur egun gehiago oraindik, ezta? Hasieran jolas soil bat zen, haragiaren gozea, baina orain naiz, dinuzu gero, babeseske datorrena. Oso bilakaera indartsua da, bai, esaldi bien arteko lotura hori. Saiakera batetik, barkatu aitortza sakon batera, jolasa atzean utzita. Zaurgarritasuna agerian gelditzen da horrelako aitorpen batekin. Orduan, latzenen musikan eta ibilbidean, beharrizkoa izan da zaurgarritasuna sormen prozesuan? Bai, lehenko biren puntualizaitea hor daue esaldi, fideltasuna, esan duzen esaldien, hori da, dugu dator fideltasuna inguratatik, leku askotan ikusi dut interneten eta leku askotan fideltasunen ardura, azkenian kontzeptu berdina dela, baina, originalki aingura da. Eta galdetu ez dazu zaurgaritasuna... Bai, beharrezkoa izaten duzuna, sormen prozesu batean, idatzi behar duzunean letra bat, importantea? Bai, nik uste bai, nire kasuan adibidez, nire egunerokuan bastante mentala naiz, erabaten. Eta musikan nauenien, musika azkenean sentibera izatea lortzen dau, niretzat. Orduan, niretzat erabaten terapia moduko da, musika. Orduan, azkenean mundu dana da mentala edo sentibera, proportzio ezberdinetan, baina, aurkitzen badau zerbait, sentiberatasuna tarateko nik uste dut hori politia da. Eta gaur eguneko gizartean adibidez, ze arrisku edo ze aukera ekarten du horrelako izatea, zaurgarria izatea, batez ere musikaren munduan, musikaren industrian, zango dugu? Askotan hor goiazelako apur bat tapauta sentimen realak, eta nik uste dut guk adibidez latzen eta nik eukidoten urrengo talde ezberdinetan gauza bat interesante izan da taburik ez eukitea gai horretan, ez? Nik uste dute maitasura eta gauza horrek bere lekua dako leku egok izan. Hori galdetu behar nizun gero, bai, abestiaren, une batean kontrako inertzien aurkako aldarrikapen intimo egin zenuten esaldi batekin, ez? Azkenik niri ere iritsi zait sentimentu garaia. Latzen taldeari bukaera eman zeniotenean, ustez sentitu zenuen garaia heldu zela esateko unea? Garaia heldu da, amaitzeko, eta zer suposatu zuen amaiera horrek? Egisa da, latzen utzi zen lehenengo alde hortan, igual latzen gure ikuspuntutik, igual musikalki eta beste aspektu askotan, igual momenturi garaienean zauen, eta, momentu baten, pertsonalki igual ez gauzen momentu garaienean, precisamente, eta, erabak izan ustea, hasi ginean moduan iztea, eta hori guztien da bat, taldea bea bastante sentibera gala, ez? Sentitzen dauela hola, eta gero handik urte askotara sentiu gebe moduan, berriz beste biraz berezi batitea, berriz ondo bukatzeko bentzet. Eta, emezazpi urte ondore, hemen gauz berriz. Eta ez da goza txarra gainera, gozu de barriro zuek entzuteko, ez da? Zurekin pentsatzeak dino letrak odola irakiten dit, ez? Ezintasuna dakarkit, zu gabe. Maite izatearen gozatasuna eta minaren aurpegi bikoitza hori, ez? Zuek gabe bizi izan gara, urte asko, bai? Noizbait latzen bueltatuko zen esperantzaz. Zer suposatzen du zuretzat, Aitor, berriro latzen esenatokira igotzeak? Eta zelan ari zara momentu hau bizitzen? 17 urte horteko elternaldi hori erabaten, heldutasunak badako bere abantaiak, ez? Ez da dana txarra. Urteak aurrera fateak, ez? Azkenean ikusten du beste ikuspuntu batetik gauzak, eta, gu ontxe bertan
adibidez, zentrailen gara, gauza gustoko dakun gauzetan, eta guretzat garrantzitsua dana, eta garrantzitsua estan gauzetan, gutxi sartu, naiz, eta, bueno, oin tokaiten den gauza olakoak egitea, baina bai, nik uste dut urtiakein, musika beste era baten ikusten dula, ez? Baina, bueno, berotasuna eta hori lehengo antzera. Eta zer da garrantzitsua eta zer bigarren mailakoa zuentzat? Ez, bizatea, musikan barruan gero dauz industria eta beste mila gauza kontuen eukibidianak, eta, oin kontuen hartzen gabitzenak, baina gero garbi daku, gure dena musika disfrutau, eta... Eta inen jarraitu, ez da? Bai, eta gauza konposatu, eta kantu barriak, eta horrek epuntu dozku bizitza. Oso ondo. Burua galtzen ari naiz, dinozue, inorrez bezala maite zaitu dalako, benetan. Azken estribilua apur bat etengabeko errepikapen bat da, ez dakit obsesio moduko bat, baina xamurtasunez beterikoa. Sortzaile gisa, non dago zentruaren eta soramenaren arteko mugatik hurbil egotearen plazerra edo arriskua? Lehen zauten moan, infernua moan, soramen kontrolatua gauza ederra izalik. Eta nik apustua hortik botako nementetik. Ni olakua neza askotan, ez? Da, ekilibrio bat beti da garrantzitsua. Beraz, plazerra, ez? Ekilibrio horretan plazerra, orokorrean. Bale, berreskuratuko dugu apurban maitasunaren kontu hori, bai? Ze lastana belaunaldi askok, estarria urratuta ere kantatu duguna besti bat izan da. Askorentzat lehen maitasun kanta, lehen musuen gordeleku, eta itzaki, hitzez saiak egiten zitzaizkigun ideiak adierazteko, akordeak idatzi zen dituzten. Gehiago hitz egin behar dugu maitasunaz gaur egun, Aitor, edo maitasunaz dago modan? Bai, nik uste dut maitasuna beti dagoela modan. Beste gauza bada zela eskutuan edo agerian izan, edo erabaten edo beste baten. Baina nik uste dut gizakiantzat maitasuna pilar badala. Eta oso garrantzitsua, baina ez bakarrik erlazio eredu horretan, ez? Bestela, bizitzan. Gizartean, bera. Gizartea, bai. Nik uste dut askotan, kaineruak izan bigara. Eta hori hona da, eta horti dator kontzientzia, gizartea egukitzia, baina, maitasuna, bai, txatik ez. Txatik ez, hori da. Sentitzeko goraia, dela, diozuelako, ezta? Eta hori esan da, badirudi zerbait amaitzen eta beste zerbait hasten dela. Zer da orain zuk sentitzen duzuna, orain momentuan? Zer da gaur egongo olatzen taldearen barruko temperatura hori, zein da? Olatzen talde bastante intensua da, era baten. Dano bastante olako, bai, esan du, beste solera batekin gusto hartzen gabitz, eta hori, gabitz 2026an hasiko dan bira horretan, disko barriakin, prestaketa horretan, eta, nik guztot, gehatu bagonetzen ilusio hitzakin, eta lana bai. Latzen bastante talde langilea da, eta, horredakon gauza on da txarrakin. Baina, hortara torriga, eta nik uste dut gauza politia hongo diela, bidian. Orduan, horrela amaitzen saiatzeko, etorkizun bat esango banizu, berba batekin, hitz batekin, zer erantzungo zenidake? Bidea. Helmuga geratu zen aurreko deu edian, baina guretzat garrantzitsuena bidea. Oso ondo, beraz bidea, utziko dugu bide zabal bat bezala. Bai. Badira, amaitzeko kantu batzuk, norberaren barrua astintzen dutenak. Ez leloagatik bakarrik, ez da melodiagatik. Norberak barruan bizi duelako zerbait antzekoa baizik. Burua galtzen ari naiz esaten denean, maitasunaren ertzean dabilen ahots bat entzuten da. Eta latzenet hori egiten du. Bihotzak sortutako letra bat abestu, eta entzule bakoitzaren baitan lehertzen uzten du. Jolasaren atzean zegoen mina, ukapenaren azpian zegoen egia, eta beldurraren atzean zegoen maitasuna agerian uzten ditu, lastanak. Eta galdera bat geratzen da airean, nor ez da inoiz babesazke Juan burua galduz benetan maite duelako, ezta? Eskerrik asko, latzen, Aitor, gurekin bihotzapur bat zabaldu izanagatik, eta sumendia izaten jarraitzeagatik, eta sorte handiena aurre antzean daukazuen bide berri honetan. Eskerrik asko zuei.